Kaixo, Edurne eta Idoia gara Nikolas Larburu Institutoko Eraikuntza eta Obra Zibileko ikasleak. Bideo honetan urbanizazio proiektu bat nola diseinatzen den azalduko dizuegu. Lehenik eta behin udal bateko plan partzialeko hirigintza fitxa bilatu behar dugu. Ondoren, inguruari buruzko informazio gehiago bilatu dugu. Orografia, biztanle kopurua, lurzoruaren kalifikazioa, aprobetxamendua, erabilera eta bar. Hirigintza fitxa aztertu ondoren, landu nahi dugun lursailera gerturatu eta ondoren forma eta neurri zehatzak ezagutzen saiatuko gara. Horretarako, egokiena jasotze topografiko bat egitea da. Lana bi zatitan banatuko dugu, landa lanak eta kabineta lanak. Landa lanak. Jasotze topografikoa egiteko beharrezkoa den tresneria eramango dugu. Behagailu osoa, tripode bat, prisma, segurtasun jakak, irrati ekipoa eta krokisak eta oharrak hartzeko liburuzka. Behin lursailera iristean, behagailua osoa kokatzeko behatoki egoki bat aurkitu beharko dugu. Honek lanerako erosoa, irisgarria eta lursailaren ikuspegi ona izan behar du. Behagailu osoa finkatu eta erreferentzi ezagun bat erabiliz. Lana ipar geografikoarantz orientatuko dugu eta lursaila definitzen duten puntuak behatzen hasiko gara. Honetarako, erreferentzia eta puntuen arteko angelu eta distantziak neurtuko ditugu. Lehen behatokitik ezin baditugu puntu interesgarri guztiak neurtu, beste behatoki berri batzuk erabiliko ditugu. Gure lursaila erabat definitu arte. Kabinete lanak. Landa lanak amaitu ostean, kabinetera itzuliko gara behatutako puntuen bitartez plano topografikoa marrastera. Lehenik eta behin, behagailuak jasotako datuak gorde dituen fitxategia ordenagailura irauliko dugu. Fitxategi honetan, behatutako puntuen isa, i eta z koordenatuak gordeak ditugu. Ondoren, fitxategiak CAD programa batekin inportatu eta puntuak elkartuz plano topografikoa marrastea lortuko dugu. Lursaila definitzen hasiko gara kokapen planoak eta oraingo egoerak planoak aztertuz. Hirigintza fitxa berreskuratu eta urbanizazio proiektuak onartua izateko bete behar dituen arauak kontuan hartuko ditugu. Lurzoruaren kalifikazioa, eraikigarritasun koefizientea, okupazio portzentaia, baimenduriko lur erabilera, espazio libreak, bideak, etxebizitzak, aparkalekuak, mugak. Informazio guzti hau aztertu ondoren, proposamen ezberdinak egin eta egokiena aukeratuko dugu. Proposamena oinarritzat hartu eta proiektua zehazten hasiko gara. Ur hornikuntza proiektatu, euri urak eta ur beltzen saneamendua, argindar eta argiteria, gasa eta telefonia, bestalde espaloiak, parkeak, zebrabideak, arrapalak, eskailerak, bidegorriak, hiri altxaeriak eta abar ere landuko ditugu. Proiektuan ingurugiroa aintzat hartuta eraikuntza eredu jasangarri bat proposatuko dugu. Bestalde, proiektuan parte hartuko duten langile guztien osasun eta lan arriskuen prebentzioa ere kontuan hartuko dugu. Planoak bukatu ondoren memoria baldintza agiriak eta aurrekontuak prestatuko ditugu, software egokia erabiliz. Azkenik, proiektua azaldu eta defendituko dugu. Onartuz gero, obra zuinketekin hasiko ginateke. Laburbilduz, hauek izan dira eman ditugun pausuak. Informazioa bilatu, jasotze topografikoa eta urbanizazio proiektuaren diseinua.